Nik hautatu dudan hitza ekosistemen zerbitzuak da. Ekosistemen zerbitzuak dira naturatik gizakiak lortzen ditugun onurak. Zerbitzu hauek eragin zuzena edo zeharkakoa daukate gure ongizatean eta bizikalitatean. Eta ondorio batzuk dauzka gure gizartean, oparotasunean. Bai, gure osasunean, askatasunean, segurtasunean, giza harremanetan ere bai, ez? Baina beti ez duguna ahaztu behar dela horien oinarria biodibertsitatea dela. Beraz, oso ondo kudeatu behar dugu ingurumena, ekosistema horiek bere funtzioak eta prozesuak egin dezaten. Ekosistema zerbitzu hauek 3 taldetan banantzen dira. Hornidurakoak, hauek zuzen hartzen ditugunak, janaria, adibidez, edo egurra. Gero dago erregulazio zerbitzu hauek zeharkakoak dira eta batez ere ekosistemen funtzioetatik datoz. Hau da, klimaren erregulazioa, uholden kontrola, polinizazioa, eta azkenik kulturalak, kultura zerbitzuak. Eta hauek dira, gu gozamen hori daukaguna naturan egoteagaitik edo ikasten duguna, hezkuntza, horiek dira.